Ba bai badakigu eta han bertan e, ez dakite ondoan ditugulako boxekoak eta eta entzuten ditugu egunero esaten dituztenak eta ba atriletik esaten dutenak eta eta gure ondoan daudela esaten dituztenak ba badakigu zer datorren ez hori e, eskuinari atea itzen ez bazaio eta zein jori entzuten ari gara, zer esaten ari den, egun hauetan, eta hori da, etorriko dena. E, zerbait ez balin badu egiten, eta boskak, benetazko boskak, ezkerreko boskak, eta aurrerapen batzuk nahi ituzten boskak, ez, bal, ez balin badira mobilizatzen, ez? E, mobilizatu egin behar da, boskak guzti hori etorri e, ez etortzeko. E, hori horrela da. Egia da ere hainbat gai egiten hainbat gauza egiten ari direla Euskal Herrian bertan ere eta uspoa ematen zaiola alderdi popularari eta hori ere tamalgarria da eta hori e, gaur egun orain arte Allderdi Popularra Euskal Herrian e, edo beintzat elkarte autonomoan e, inolako erreferentzialtasuniket zuen alderdi bat izatetik gaur egun ba, bisibilitatea eman zaio, errekonozimentua ematen ari zaio, eta hori bai dela oso, oso arriskutsua eta ardugara gabekeri bat iruditzen zait, ea aldetik horrelako tarteak eskaintzea alderdi popularrariz, e, e popularra azken finean, auspoa ematen ari zaio.